Euskadin txirrindularitzak historia luzea du, 19. mendean hasi baitzen. Lehen txirrindularitza lasterketa Donostian ospatu zen 1887an, Kasino Zaharraren inguruan. Handik gutxira, 1907an, Bilbok Espainiako errepideko txirrindularitza txapelketa hartu zuen, kirolarrekiko pasioa sendotuz. Baina aitzindari batek mugarri bat ezarri bazuen, hori Vicente Blanco izan zen. Herrena Goitizenez ezaguna, bi oinak larriki lesionatzeagatik lan istripu banatan. 1910ean, Frantziako turrean parte hartu zuen lehen euskalduna izan zen. Lasterketaren hasierara heltzeko 1000 kilometro baino gehiago egin zituen bizikletan, Bilbotik Parisera arte, eta lehenengo etapan erretiratu zen. Baina bere ahaleginak eta ausardiak bidea markatu zuten ondoren etorriko ziren euskal txirrindularientzat. 1924an Euskal Herriko itzulia jaio zen, Excelsior egunkariaren eskutik. Txapelketa hau aska sendotu zen, baina 1936 eta 1968 artean gelditu behar izan zuen, Gerra Zibilaren eta Gerraosteko eta Frankismoko arazo ekonomikoen ondorioz. 1969an lehiaketa berreskuratu egin zen, Eibarko bizikletarekin bat egin zuenean, eta geroztik garatu egin da. Munduko etapakako lasterketa ospetsu eta ekitaldi garrantzitsu bihurtu da txirrindularien egutegian. Bestalde, Frantziako turrak eta Euskadik lotura berezia izan dute beti. 1936an, Nizakanis etapako lehen euskal txirrindularia izendatu zuten irabazle, Federico Ezquerra. Ordutik, 21 euskaldunek 23 garaipen lortu dituzte munduko lasterketak garrantzitsuenean. Eta ezin dugu ahaztu, Miguel Indurain atarrabiarra, 5 aldiz jarraian turreko txapelduna, eta udazkotan Pirineoak bete dituen Marea Laranja, geureak animatzeko. Gaur egun, Euskadiko txirrindularitza kirol izatetik bizimodu izatera igaro da, eta milaka zale ateratzen dira astebururo errepideetara, pasio horri bizi-bizirik eutsiz.